Sumai eta Mari Muskiliko Besta komiteko kideak dira. Urteetan zehar, geroz eta diete gutiago heldu zaie herriko bestetara. Eta ondorioz, Sumaik herriko pestak gelditu nahi ditu. Mari berriz atxiki. Sumai hasita, hiruna bertsu, 8 ordi. Hamaika urte pasa ditugu, herriko pestak prestatzen. Azken aldian ez da lan hainitz, zenbat buru den kontatzen. Hobegi nuke ez bagenitu, aurtengo untan ospatzen. Gu haurek ere ez dugu jada, eta gustora pasatzen. Arrazoin duzu, ze gustu gutxi, gure kexu, gure kezka. Nahiko ginuke plaza xokoa, ikusi jendez gainezka. Baina beti ere konzertu berak, ta dantzarien egesta. Jende gehiago etorri dadin, gure esku baizik ez da. Orain artean gure eskutan, ere izan da jakina. Ta ohartzaite urtero ez da, antolatu gauz berdina. Baina begira ninekatu naiz, aintzinadoak igitadina. Eta oraindik beste herritan ere bada zer egina. Naiz eta pesta gogotak giro, duzun Sumai igerrian. Ta gu egian betikoetan, jende gabe igerian. Nik aintzinako gogoa badut, tristurazuk aurpegian. Sumai bakotsak egin behar dugu, bakotsak bere egian. Baina kopeta horren bera, nik ere ez dut izan maiz. Aldiz ondoan ikusten zaitut, gogo biziz eta doaiz. Esperantza hori etzazu galdu, balio dezake araiz. Ta antolatzen duzun hartara, nikozik etorriko naiz. Bertso saio bat egin nahi nuke,